Udalbiltzaren kontrako epaiketa hastea dago. Udalez eta udalantetxiz osatutako instituzioa udalbiltza, eta bertan ordezkari politiko mundua, edo behar du mundua zehar duten 20.000 pertsona epaitu eta zigortu egin nahi dituzte. Zigor eskariak ez dira nolanikoak. 10 eta 25 urte bitarteko kartzela zigorra, udalbiltza instituzioaren jardueraren debekua, eta auzitegien inhabilitazioa kargu publikoa. Baina zein da 20.000 pertsona horiek eta udalbiltzak berak egindako delitua? Sumario osoan, ez da ageri lerro bakar bat ere delitu penal mundua uber daiteke egin, ez da urrundik ere. Badakit erakutu behin. Ez dutelako nahi gauzak aldarazte du. Gerra soilik planteatzen dutelako Euskal Herriaren bako. Eta guk alderantzuzkoa, gauzak aldatzean dugu eta bake estrategia bat martxan ezarri prozesu atzera ezin baten dugu. Delitu froga mundua agire direnak, guztiz sineste zina bat dirudi ere, udalbiltzak kulturan, hezkuntzan, garapen lokalean, normalkuntza politikoan eta bakerako interlokuzioa lantzeko bidean, aurrera eramandako, erlagundutako, hainbat proiektu eta lan agire dira. Euskal Herriko eragile nagusiekin bildu izan gara adierazteko, bueno, zertan dagoen, zertan oinarritzen diren akusazioak, zer dagoen eta nolari pixka bat guk nola ulertzen dugun auzi edo prozesu honen norabidea, eta beti ulertu dugu estatuak Mariri pixka bat bideoan azaltzen zuen bezala nahi izan duela beti estatuaren estatu buoretzat oso arriskutsua izan zitekeen bide bat moztu, eta bide hori da Euskal Herriak bere bide instituzional propioa dela. Egiturak eta propioa izatea beti moztu nahi izan duten. Horrek, bide edo etorkizun luzea izan dezakelako, eta luzea bezain bueno, emankorra izan dezakelako. Ikusten dugu, udalbiltzaren defentsa, ba, gure guk, nahi, epaiketan, inputatu bezala edo auzipetu bezala egin dezakegun na baina askoz ere gehiago exigitzen duela, eta beraz horretarako herri guztien elkarlana behar da, udalbiltzak sortzeko behar izan zen bezala. Orduan horren defentsarako ere herri guztien elkarlana behar da, eta orduan herrietara eramatea hau guztia, eta herritarrekin, herritarrak ere inkorporatzea lan horretan hori ere behar dugu. Eskorakada ematea erabaki zuen, udalbiltza itxi, bulegoak eta itxi, 22 lagun auzipetu, eta egiten ari zen lan guztia, bueno, behar da guztia ez, baina lanik garrantzitsuena behintzat, geldiarazi. 22 lagun auzipetu behar dituzte, baina gure arteko 22 lagun. Ez dira edozein 22 lagun ere, beraiek egin duten ez dakit zer nolako delitu bat epaitzeko. Baizik eta denon ordezkari diren 22 lagun. Esako nuke beste modu baten ere, beraien ordez gutariko beste edozein izan zitekeela epaitua. Baina gainera, esan nahi dut, epaituak izango direla herritarren ordezkari direlako. Behin babestalde osatu ondoren, ba, bueno, lanean hasiko gineke, herrietan ekimen ezberdina burutuz, eta bueno, pixka bat lan plangintza aurrera eramateko ba, bai proposatzen ditugula irizpide edo helburu batzuk, ez? Eta horietako helburuak izango lirateke lehenik eta behin ba, bueno, informazioa zabaltzea, ohiko espazioetatik takatako iristeko, eta bueno, ba, gaur egun komunikabide askore orain arteko tratamendu desegoki horri aurre egiteko, ez? Ba, ekaina eta uztailean, ba, bueno, guztiok dakigu Euskal Herria jaietan bilduko garela, eta, bueno, kontutan hartu behar dugu, ba, bueno, azteko ekainaren 23an San Juan suko berako suak ospatzen direla, eta hemen inguru honetan badago ohitura, ba, bueno, aldarrikapenak edo sutara botatzeko, eta bueno, proposatzen dena da bai udalbiltzari, bai Euskal Herriari pankartarekin bira bat eman, edo bueno, hor daukagun udalbiltza prozesatua logoz egindako txakupakume batekin, ba, guztioi sutara botatzea, ez?
hasteko ekimen hauek aurrera eramateko bakarrik dirua behar da, eta hortik aparte epaiketa berak izugarrizko kostua dauka. Hasteko ba, bidaiak ordaindu beharko direlako, hango instantziak eta hainbat gauz, eta kalkulatzen da 200.000 euro inguru kostatuko dela, ez? Eta bueno, ekimenak aurrera eramatea gure esku balin badago ere, diru hori biltzea ere, ba bueno, gure esku dago. Web orrialdean, labiltza.neten edo hor agertzen den web orrialdean egongo dira hainbat baliabideak. Logoak, artikuluak... Bilduki da, goerean, ara ere, hauzi hau komandugula, eta denen partez, animoak zuri, epaituak izan entzitzenek, eta animoak sustot eskualerki osoari izan da, epaiketa hau, gutenak baitira hemen epaituak unbait, edo gure lana. Txalo bero bateraz, agurtzea, ikuste, egokia izango litzatekela, ez? Aurrera, lana daukegu, bierra daukegu, da, pentsetot oso ondo beteko dugu da, ze horretarako nahiko kalidadeko jentea gara da. Bueno, eskerrik asko.